Kaixo, ongi etorria. Ekuazio irrazional honetan erroketak kentzeko pixka bat zailagoa da. Isolatzerakoan, edo isolatzen dugu hau, edo hau, ezin ditugu biak batea isolatu. Aukeratu behar da, edo hau edo hau. Nere ustez egokiagoa da lehenengo isolatzea hau. Koefizientea duena. Eta orduan egingo genuke hau bakarrik utzi eta bat hori kentzen pasa. Era hortara. Jarriko dugu berbi, jarriko dugu berbi, eta hau badakigu nola den. Bi berbi, bider, eta hau, bi zati bi, bat, orduan horrelako bat ateratzen dugu. Ezkerrean. Eta eskubiko atalean zer egin behar dugu? Ba, egiten duguna, lehenengoa bider bere burua, orduan izango litzateke berdin, ken delako ken bi bider, lehenengoa bider bigarrena, orduan hau izango litzateke, ze bigarrena bat da, eta minus bat bider minus bat plus bat. Orain bai, geldituko litzaiguke lau, eta hasten gara bidertzen. Lau ixa eta lau bider bat, lau. Berdin, hemen ze egiten da? Bi zati bi, bat, beraz, barruko guztia ateratzen dugu. Parentesia behar du? Ez dugu behar. Ez delako bidertzen ari. Aurrean dago. Gero hemen dugu hau, ken, ixa gehi bi, eta hemen dugu gehi bat. Orain, zer lortu dugu? Erroketa bat bakarra. Lehen bi genituen, orain bat bakarra. Ba, utziko dugu bakarrik, adibidez eskubian. Eta eramango dugu dena ezkerrera, beste guztia. Orduan dugu lau ixa, eta hemen bat ixa kentzen pasatzen bada, hiru ixa gelditzen zaigu. Eta bestetik dugu hemen bi eta gehi bat, hiru. Kontuz, kenketa hau ez egin, Importantea da. Hau hola dijoa, dena batera. Ezin da ikutu hori. Lotuta dago. Orduan, hau da, batu gaia edo gaia. Bi gehi bat, hiru. Kentzen, lau ken hiru, bat. Hori egin ondoren zer egin behar da? Berretu. Orduan, berriro egin beharko dut. Hauek lan handia ematen dute. Bi daudenean eta batek koefizientea duenean eta horrela. Orduan, hasiko gera. Hau badakizu egitea, ezta? Lehenengoa bider bere burua. Bederatzi ixa berbi. Bi bider lehenengoa bider bigarrena. Sei ixa. Bat bider bat, bat. Ezkerreko egin dugu. Orain bigarrena. Berbi biak. Orduan, aurrekoa berbi. Kontuz, Minus bi duela. Eta bestetik parentesia berbi. Hau nola geldituko litzaiguke? Bederatzi ixa berbi, gehi sei ixa gehi bat, berdin. Hau da lau. Eta hemen, bi zati bi gelditzen da dena kanpoan. Lortu dugu ez izatea erroketarik. Gora joango naiz jarraitzeko. Parentesiak kendu behar dugu, orduan geldituko litzaiguke bederatzi ixa berbi gehi sei ixa gehi bat berdin, lau ixa gehi zortzi. Kentzen pasatzen baditugu, geldituko zaigu bederatzi ixa berbi gehi bi ixa, ze hau lau kentzen pasatzen da, eta hau kentzen, bat ken zortzi, ken zazpi. Hau baita ere da bigarren mailako ekuazio osoa. A, B, C jarriko dugu. Bederatzi, bi eta minus zazpi, ixa berdin, minus bi, gehi ken. Bi bider bi, lau. Ken, lau bider A, bider C, minus zazpi. Zati, bi bider bederatzi hemezortzi. Berdin. Minus bi, gehi ken, lau,. Hemen dugu bi minus, minus bider minus, plus, horra dena plus da, 9 bider 4, 36 bider 7, 252, zati 18, gehi ken, hau da, 256. Jarraituko dugu, ixa berdin, minus bi gehi ken, 256, bueno, biren berketa bat da, ezta? 2, bider 2, 4, 8, 16, 32, 74, eh? 256, 16 da, ezta? 16 bider 16, 256. 18. Bi bide daude, edo ixa bat, edo ixa bi. Lehenengo egingo dugu batuketa. Minus bi gehi 16 plus 14. Zati 18, simplifikatuta, zazpi bederatziehun. Hau izango litzateke ixa bat. Zatiki bat. Eta ixa bi izango litzateke ken bi, ken 16, minus 18. 18 zati 18, minus bat. Bi soluzio posible. Ikusi behar dugu biak betetzen duten edo ez. Ea ezkerreko atala eta eskuineko atala berdinak diren. Hasiko gea errexenarekin, ezta? Nik uste dut egokiagoa dela. Ixaren ordez jarriko dugu minus bat. Minus bat, gehi bat, gehi bat, berdin, minus bat, gehi bi. Minus bat, gehi bat, zero. Bi bider zero, zero. Gehi bat. Eta hemen, minus bat, gehi bi, bat. Bat, berdin, bat. Orduan, hau bai da soluzioa. Orain ikusiko dugu besteak ea betetzen duen edo ez. Ixaren ordez jarri behar dugu zazpi bederatziehun. Bi, zazpi bederatziehun gehi bat, eta kanpoan gehi bat, berdin, zazpi bederatziehun gehi bi. Batuketa hauek egin behar dira. Orduan, egingo dudana izango da, kendu behat hori, eta jarri bederatzi bederatziehun, eta kendu bi hau, eta jarri 18 bederatziehun. Zenbat gelditzen zaigu? Hau da, 16 bederatziehun gehi bat, eta hau da, 25 bederatziehun. Jarraituko dugu, atera daiteke, bai, 4 bider 4 16 delako, eta hau ere bai, 3, orduan izango litzateke bi bider, lau ere, gehi bat, berdin, hau zenbat da, 5, eta hau 3. Ba, badirudi antzekoa direla ateratzen, ezta? Eta hau zenbat da, zortzi heren, gehi, eta hau da, 3 heren, berdin, 5 heren. Bueno, hau da, 11 heren, ez dela bost herena berdina, ez du ematen. Orduan, hau ez da soluzioa. Eta honekin bukatuko genuke. Lan luzeagoa dira, holako ekuazioa dutenak. Ba, beste bat arte. Agur!